hemen gatxik berriro kabalan, eta gaurko saioak kriston ilusioetegia esan. Eta esaten zuen bezala, kantu ez ezagun, oso ez ezagun batek, urzapal bat badugu kaloian tristerik. Zer dugu hemen? Nortzuk ditugu hemen? Ni bainat, urte askotako... Andoni, berdin. Eginen, zure bai generekin eginen dugu zueten bat, bale? Lan prozeso de paz. Gaur dugu pentsatuta bakea, sinatzea. Oso ondo, ongi etorri, bainat, nola egozu, bainat eokiliki deitzea. Ez nago ziur, nahi duzun bezala niri bostek esan. Bat eta bestea, hola. Bai, nahi gozu aldatu. Nik chill jauntxoa deituko diot. Ba, perfecto. Ados, orduan bazkazu, jainkoak bezala 3 izene, lau edo 5. Bai, eta ere naiz omnipresentea jangoikoa bezala. Super ondo. Bai. Ba, ongi etorri, txalo berot emango dizuegu, venga. Oro jalea, oro jakidea. Ole! Ze, orduan bakea ja sinatu duzu, suetena, Bai, oso ondo. Ez dakitzen bat iraungo digun, mendik 400 eta berriz borrokan. Eske ere erragitea dauka puntu bat divertigarria. Bai. Verdad, no sé. Bakea dago sobrevaloratuta. Oso. Gehitxo. Uste esan zuen Letizia Sabaterrek aurrekoan, bakearekin amaitu behar da. Eran zuen Letizia Sabaterrek? Letizia Sabater esan zuen hori. Bueno, berak erran bat zuen, de puta madre berarekin, ¿sabes? Bakerik ez, polborroiak bai. Venga, ba. Bai, gaina gabonak eta gero, beharrezkoa hori. Eta ondo zorrezat horren gustora, urduri. No, ez asko, nahi gustora nago. Apurtxo bat. Mo, lasai, superen pasakoa badakit. Ni aje pizka batekin agian, baina guai. Beti tortzetzkegu parranda eta gero jendea. Ez kastelena da, tia. Eske. Baina, ez zure kamista superguaia da, kotzera historia horrena. Dauka historia bat, oso luzea. Larun batean, mozkor batek oparitu zidan gure kontzertuan. Zein luzea? Bai. Jo, egia esan, arropa doainik beti da ongi etorria ez da. Bai, askoz gehiago izan zait lapurtua edo oparitua denean, pagatua baino. Kapitalismoaren kontra beti, evidentemente. Bai. Eta zu, Andoni? Nik badut Arbustok festivalaren festivala ez, kamiseta. Eta joko dute, lagun batek egin du, eta joko dute artista handik, adibidez autobus tragikoa, janari edo geixi o. Guapísimo. Zegogo juteko horrea. Hori da. Andoni rollokiek joko du. Zakin dorran tipo, hoi, Ez, hau antxe hasi da. Nino apur bat Lady Gaga, uste jaingo zuen egin, baina superfaran Lady Gagarena, orduan bakiet transkulturaren Lady Gaga badala. Claro, baina eske gure generaziorako Lady Gaga izan zen como la primera esperpento guai, fantasia, ez? Bai, erabat, Madonna. Gehiago ondia, bilatu behartzu, osea, Klaus Nomi hor dao. Ez dakit izautzen zuen Klaus Nomi. Ez, nik ere ez. Da, zen aleman bat, jantzitzen zela modu androginoan, eta abesten zuen eta zakitzen, eta gero aldatzen zuen hau txatu, osea, oso zarra da, osea, negaraikua. Ez zarra ba. Ez, eno bate harretzen alemanak horrelakoak dira. Bueno, horrela, emango diogu pausua. Unairi, gure sarrerako. Kaixo maitiak, zemuz gaude. A ber, gure belaunaldia, gazte belaunaldia, nola izendatuko genuke. Gure gurasoak baino kerrago biziko den lehen belaunaldia, entzuten ez gaituzten belaunaldia, gazteok ez dugu inungo espaziorik gaur egungo gizartean, ez? Horiek izan daitezke gure belaunaldiari atxikitzen zaizkion titular nagusiak. Eta azkenean zer izan da horren alternatiba edo horri buelta emateko edo salgarria zen horri zentzu bat emateko metodoa. Trasha. Zer da trasha? Gaurkoan horren inguruan hitz egingo dugu. Trasha izan daiteke, mainstreama edo salgarria ez den hori espazio bat emateko marko bat bezala. Baina iritsi dela momentuan nun trasha ere salgarria den, trasha ere kapitalagarria den, nun trasha ere mainstreama bihurtu den. Orduan, asko luzatu gabe horrekin jungo gera gaur. Trasha gure kabalan. Orduan, baukazu ez zerbait eskutartean, ekarri alduzu zerbait. Nork hasi nahi du? Ez dakit. Aginduak ematen, Honek ematen du... Ni hasiko naiz. Venga, hasi. Eskolara txakurra eramaten zen duen bezala. Badaukat hemen kajatxo bat, oso importanta niretzat, hau zen nire amatxik erabiltzen zuena, Rosario eramateko.
Eta beno, nik hemen baitut beste gauza batzuk ere mundu espiritualakin zer ikusia dutenak, kanutoak eta bar. Osea, mistikizismoarekin zerbait zer ikusia dauka. Argi dago baietz. Nor da irudikoa? Ez dutik... Claro, egia, irudian daukagu Ratzinger Z, el papa nazi. Ez da Natzinger, orduan. Bueno, Natzinger. Benedisto. Benigu da prot, esakratua badala, Betakit papak Ratzingerrekin gozitun kanutilloak erre, zuk ustezu baietz? Que ba, soy libotafumeiroa. Horrek bai, zago kolokoia, Bai. Bueno, mil esker, kiliki, bainat super guaia izan zait, nire beti irudi santuen alde. Bai, ni baita. Egin behar dira ondo erabili Amen. eta amen, hori da. Bai. Eta zuk andoniz ekarri duzu. Nik ekarri dut bolibajoa. Bueno, egia esan gitarra da. Baina bolibajoa esaten Bai, geratzen da asko, guapago gehatzen nintzen. Honek ditu, hola, geiste jozu eta margo dezake. Osea, in dezaket tatuai bat kilikiren besoan. Ba, kontuz, que si es una mierda muy grande, igual me la tatúo y todo. O sea. Baina bajo bat da, eta boligrafo bat, orduan, boli... Denetatik da, Doraemonen poltsikoa. Bai, bakizu autofantastikoa, Bai. hau da berdina, baina instrumento bat. Hau da, obea. Ez dauka aita santurik, ez dakarra aita santurik zoritxarrez, baina horrela ondo da. Super ondo, utzi hor, gure gurtsuaren gainean. Bedenkatua. Hori da, bedenkatua. Ea lortzen dugun aita santuak Gitarra jotzea, jodidu, Ezin da. Bai, bedenkatu da, ez? Nola zan, arantzatzura ematea zure autoa, ba, orain ja gitarra dago bedenkatua. Literal. Bueno, hasiko gea galdera batekin, iriko dugu meloia. Edo sandia dona da zuena. Beti irekitzen diren meloiak, baina inork ez ditu jaten, eta janera inbehar da. Egia da. Markatu Twitter, baina meloiak janera inbehar da. Gure sabelak ere merezi du jatea. Mainstreamak kontsideratzen alzarete? Egia esan ez. Osea, egia esan ez. Agian euskal munduan pizka gehiago, baina ni oraindik underground kontsideratzen nahi egia esan. Bueno. Bai. Ni nao erdi mainstream. Mainstream, erdin. Erdin, kategori bat da, ez? Vale, hanka bat kanpoan, hanka bat barruan. Hoi da. Da, bueno, depende, tiratzeit. Eta zergatik uste zuetzela mainstream zadibidez, bueno, ez dakit agian, pollita bat apainat, el mundo natera zarete elkarketa batean. Bai, baina beno, osea, no sé, es que ni ustez oraindik naiz mainstream porque sigo pobre. Arrazoi duzu, prekarioa ezin da izan eta mainstream. Claro, osea, ez dakit. No sé. Es que era agertu da el mundo, pues yo que sé, cada subnormal importante, gu barne adibidez, ¿sabes? Orduan, pues no sé. Enezak ez agian deialdi bat norbaitek finantzateko eta izateko pobre gehiago. Vale, bai, sugar mami bian nabil. Si eso, DM. Hori da. Eta zuzegatik zaude erdi. Ni el mundo honez, baina azaldu naiz COVID-eren kontuko argazki baten jartzen zuen porrotx. No el jodas. payaso proetarra, eta hor neon ni, con el payaso proetarra, por extensión nire. A ver, Orduan, baina eske baldin nik uste bazaude- el mundo baina guapo da ahora. baina eske baldin bazaude porrotxe mailan, zara mainstream, ¿sabes? Hori, bueno, egun hartan egon nintzen. Vale, claro, bai. Jatorra da, tipua. Nik uste dut hori dela super mainstream, hori egia da, igotzean nola da, mainstreamaren kategoria gorenera. Hauzitegi nazionala ja, COVID zehoz esaten maizu, ja, zera Euskal Herrin top. Hori da maila. Bai, baina kontuz ez La bomba. Ez izan mainstream hori ere hauzitegi nazionalaren zate horrek, it's calling. Claro, o sea, agian hauzitegi nazionala no beda izate underground, ¿no? O sea, mejor que no te conozcan mucho, porque si te conocen, malo. Beste da, Hassel bat iten zute. Bai. Alare izateko mainstream, zu bai, nik uste dut gaztan agertzea, hori ja euskal mainstreaman parte da. Bere, bai. Bueno, baina hori da relatiboa, tío. Bai. Beste egunen egon oihartzunen, tío, parranda lagun batzuekin, eta ari zidaten hitz egiten, ba, ez dakitze gazteago gaztetariari buruz, buru soil bat, no me acuerdo. Josina. Impresionante, hori. El Joseina, hori. Joseina. Eta rantzidan, ez hau dutanik, ez. Eta tipua, buah, es imposible tu, eta zen en plan, tu, eske Nafarroan ez da gaztea entzuten. Sabes, en plan, Euskal Maia osoan ez da mainstream gaztea ni de coña. Ez hori bakarrik Gipuzko, Araba eta Bizkaian. Bai. Bai.
Nik entzun dakat Siberuko batek entzun dula Gaztea, baina izango bakarra nik ustet. Ez, ta Nafarroan zaitzuten orduan. Gaztea sekzion altziruku. Ba, Nafarroan... eske gure generazioak ez du asko entzuten irratia. Da, Kotxean kenduta edo. kabala entzutea. Ai! Bueno, Populismoa, No sé, ni bastante entzun du beti nik eguzki irratia. eguzki irratia. Baina delako irrati bakarra non topa dezakezun musika, sin más, musika gutxienez selekzionatu dutela. Ez dutela jarri los top temazos edo... Osea, Gaztean ongi dago jartzen dituztela ere hemengo taldeak, baina agian jartzen du top Gaztea, 23, Jofe, 24, Lady Gaga, pues a ver. Igual, Lady Gaga hemen dago, ezin da Gaztea. Ez, Lady Mama, emagizakita. Ez, baina adibidez, zuere agartu zarete Gaztean, ez? Hori zaiz kairekin bifata guztia horra izten soluzionatu egon zan hor berezi bat. Bai. Aprobetxatu ez hori ere, bai. Bai, habrá que aprovechar. Zure bizitza sueten agitea. Bai, hay que pararse. Oso euskalduna da hori. Bai, egia da. Orduan, mainstreametik kanpo balin bada zaudete horren trash taletela esango zen duke? Trasha da mainstreametik kanpo dagoena? Ez, osea, izan zaiteke super trashy eta mainstreamaren barnean egon, nik uste, osea... Azken aldin igotzen nik uste dut mugimendu trasha ari dela gorakada bat izaten, eta geroz eta jende gehiago hartzen du nahinean, pues mainstreamago bilakatuko da. Nik uste dut pixka trash nahi zela, zeatik. Apurtutxut ez dakitzen basoka kontzertutan eta jotzen seitu dut. Bai, bastante trash. Eta apurtutxut beste baten gitarraren, ez dakitzen basoka eta seitu dut jotzen. Orduan, zaborre eman duzunez trasha zara. Nik uste dut hori. No sé, adibidez, zera, Marilyn Manson. Bai, Ni gustatzen zait pila bat, eta izan da oso mainstreama, baina más trash que eso, nada, ¿sabes? En plan... Bai. Bai, egia da badala nahiko obskuro, baina liberen oso ezaguna da, ez? Agertatea zan Rose McGowanekin, abestiak, Osa, nire ez dira gauza kontrajarriak... Para nada, osea, no sé. Hombre, gainera internetakin dena demokratizatuta dagoen mundu batean diferentzia hori zailago egiten da. Zatik, lehenago behintzat esaten zenuen, pues, disketxe batek egiten badu, pues, salduin da, eta ez dakize, eta autoproduzitua da, pues, ja da gauza bat, undergroundago. Baina guain ja mundu guzik aldura berea atea, eta zailago egiten da, pixkat, distintzioa topatzea, ez? Bai. Hauek igual hasi zian, beraien kontu bateatzen, eta gero igo da, nire iruditzen zait. Igo da parra bezala, eta guain saia hori da distintzio hori topatzea. Bai, no sé. Ez que nik uste topaitzazkegula pila bat adibide, como super trashy direla, baina edo, jo que sé, la soy una pringada esta, super famatua da, ¿sabes? Eta cada vez que abre la boca sube el pan. ¿Sabes? O sea, erraten dut como halago, o sea, ez da mezpretxuko bat. Bai, nire soy una pringada pila guztan zaitere, bai, eta referente badala irutzen zait, gaur egungo trasarena, ez? Bai, youtuber bezala de los que más guapo están. Gero ere gertadatxeke fenomenoa, beti ikasten den gauza bat, goikoek adoptatzea eta hori dena nastea, osea, hori pasatzen da beti. Hori nola da, nola dituko ego trash washing. Trashwashing. Ez hori gatzen ere Samantha Hudsonekin, ez Atresmediak egin zuen espeziala, eta baina oso trastan aldi berean. Ez que tipa oso trash da. Orduan, zer da trasa izatea? Esan ditu izen asko, baina ze definizio eman aldiogu horri. Jode, pregunta. Nik daukat idea bat, baina ez dakit Bota triplea. Netzako izangoa, netzako da barroko eta rokokoaren remakea. Zatik, naztetxuzu gauza batzuk hemendik eta hortik, eta ez dakiz eta azkenen dena sobrekargauta gehatzen da, baino horrek moun baten kultura sobre esposizio honetan pues, molatzeu, destakatzeu, denan nasketa bat dalako. Osa da, Maria Antonieta, baina gaur egun. Maria Antonieta gaur egun, bai. Bai, nik uste erosten ditu dara hori esan. Ados nago. Bai, nire bai egia esan, eitzait super definizio ona, gora maximalismoa eta gora trasa nire ustez. Bai, osea, eren ikuste dela, sortzea norabait zure simbolak edo, zure metaforak edo, abiatutik, itxusia denetik, ez? De los bajos mundos edo, no sé. Kontua da, hori ere oso erakargarria izan daitekela, sabes, adibidez, jo que se modeloen munduan ere, modeloen profila pila bat aldatu da. Bai, egia da, bai. Jo que sé, haien horrein daukazu modelo bezala, tipo bat kontola cara tatuada, sabes, eta kriston jonki gorputzakin. Osea,
Bai, eraldaketa geratu da azken finean horretan ere bai. Eta ekartzen duzu zerbait, nola, marginala gora, ez, bezala edo. Bai, baina da hori, en plan, eraikitzea, pues, con lo que es feo, con lo que... Sangerezak ere badula nostalgia punto bat. Azken aldin ari gera ikusten kulturan geroz eta gehiago itzen dituztela remake, reboots eta ez dakiz eta lehenagoko hartu eta oain ez dakiz eta geroz eta gauza okerragoak. Eta horrek ere influenziatu du ez, artista modernoa trash mugimenduan nostalgia punto bat sartzeko, hor sartu da adibidez Vaporwave musika dela pues, hartu sintetizadoren musika aspaldiko bat eta egin jetxi zea denbora, eta eta jartzen jozu zea bat, eskultura bat, hola ditzen. Bai, hola, que sea lo clásico. Ni ez gusten zait Vaporwave, osea, ni Macintosh Plus, fan. Egia san. Vaporwave lehenin dan ere, nola da, mobilan daukadan fondo pantalla. Bai, ez. Ez baina, aipatu duzu nostalgia, ez da? Orduan, hori da, lehen gozta da, lehen hori bat zegoen trasa, ez? Adibidez, esan dute trasaren subkulturaren sortzailetako bat dela Pink Flamingos John Watersena, ikusta duzue? Bai. Kriston barbaridadea, egia san, osea... Superfan. Bai. Ez dut ikusi, baina ikusten badut, eta ez badago flamenko bat bera ere, aserretuko naiz. Zeratik, nahi pasatzen zait pelikulekin, ikusi nun historia interminable eta bukatu zan. Eta orduan nik eskatzen dut titulua, berdin zain pelikula txarra izatea. Nik eskatzen dut izenburua pelikularekin konsekuentea izatea. Ba, joan zaitez aserretzen, ja de antemano, baina niko bendantzen dizut bastan. Bai, seguro, ikusi nahi brometan. Bai. Esango nuke apel definitzen dura lehen dik zeran trash. Pink Flamingoseko oso ondo, ez? Zertekoa da Pink Flamingos? 80 marka, Divine, makiajea pro Divinen inspiratu naiz. Ez zait, estena batzuk direla, nola, esan dutzen zuna apur bat leno, ez? Zurek itxusia dana, groteskoa dana, bulgarra dana eramatea eta horrekin artea sortza bezala. Bai, baina eski, karo, ere pop mundua ez da zerbaitain itxia, no? En plan, batutan popan kolatzen dira gauza batzuk oso arraroak, baina, karo, horrek dirua ematen badu eta mainstream bihurtzen bada, bakitxo, sabes? Jo que sé, haien rolloa etzen originala, baina jo que sé, los Sex Pistols adibidez, sabes, en plan, o sea, ni ez nuke sekula jarriko kamiseta bat esbastika batekin como Sid Vicious, baina la verdad que es bastante trashy. Oso... Sabes, en plan, nahiko problematikoa da la puta movida, sabes? Bai. Eta hori ez dutela haiek sortu rollo estetiko hori, ez? Eta beste batek sorturikoa. Hori bere momentun ere bai errepresentatute One Hit Wonder abestiak eta horrelako kontuak? Osea, esan nahi dut, eszena musikal mou bat entzeon, eta bapaten ateatzen da tipo bat banjo batekin, eta egiten dizu exitazo bat, eta gero ez da deuse jakiten behataz. Ulertzea zu. Hori ere bada nahiko trash, ez? Nahiko trasha. Somewhere Over the Rainbow, ukelelearekin, olako... Hostia, el mítico, bai, no ese. Come on, Aileen! Adela horre. Oida. Baina talde hori da grupazo bat. Bai, badakit. Baina esaten dut... Entzute maituzu gehi, estan guapísimo. Bai, badakit. Nik bakarrik esatet, exitazo bat edukitzia eta gero desagertzea, osea, exitazo bat edukitzea kontrastatzeuna beste guztikin, eta gero desagertzea oinako traxadera ere iruditzen zait. Bai, baliteke. Bai, eta behar bada ere, baduka lotura punki izaerarekin edo, ez, trasa izatea, ze, gitarrak apurtzea edo ematea kamiseta nahiko provokatibak punki mugimenduakin behintzat sorrera batea duki lezake. Gitarra desafinota eramatea. Bai, eske punka oso feista da, ez? Jo que sé, osea, Skorbutaren letra cae a lo rosa a la violaron 3 pavos de marrón, osea, hori da super feista, sabes? Provokatzeko ina. Edo provokatzeko baino, eraikitzeko estetika ez soilik polita eta atsegina denarekin, sabes? En plan, gauza horiek gertatzen dira. Lotura bat badago dadaismoarekin ere behar bada, ez? Bai, nik uste baiet, zentzu batean. Bai, adibidez, gaur egun punkia ez da hain apurtzaile, eta orain behar dugu beste elementu ez eta apurtzaile, ze punkia gare baten bazan, baina orain behar bada guretzako behintzat Euskal Herrian, ez? Gizonako jukatzen eta hola, sistemak iren txiten ditu azken finean mugimendu artistikoak eta moldatzetxu bere hori pasatzen da kapitalismoa. Bai, baina eske ezin dagin, osea, deus ez artistikoa kapitalismotikat, ze... Saiatu zidan Sex Pistols bemodun... Bueno, ez dakit emezta saiatu ziren, ez... Ez zian asko saiatu, baina ez da lortu horregan. Nik uste dala ere, aski dala rock taldeak sortzea Euskal Herrian, daude pila bat. Ez dakit. Bai, guztizadoz, osea, edo hori baino...
aski da rock taldeak egiteari orain arte egin den estetika berakin, sabes? Jo que sé. Berri txarraken klonak. Eh? Berri txarraken klonak. Ai, ai, Hori ai. da, bai. Irekitze du meloia. No, Bai, hori egin bai dugu meloi hori, sabes? Ni berri txarraken oso entzulea izan nintzen, baina... Kitxo, sabes? Ya está. Bere denbora amaitu da. Bai, horregatik utzi zuten taldea, sabes? ¿Qué cojones? Hori da, berritu behar da. Bai. Orduan, eta zer da euskal kulturako trasa? Maurizio iruditzen zait kantatzen duela de una forma super trash. Bai, Maurizia, Jartzen dena jalo, osea, hori da, guapísimo. Gainera ez dizut esango trash bakarren ikustu dut Maurizio izan zara Euskal Herriko lehenbiziko metalera, osea. Bai. Hau txorrekin. bai. Horrek. Molda datxeke, indatxeke cover bat. ez egia da, nire aitak ikusi zuen zuzen, esan zuen, zuretako hori zela, bentazko punka. Ahots hori deabruak eraman da bezala. Hombre, oso traskontxidea genetzake Alex Sarudi sacándose el apoyo en un concierto. Adibidez. Konsidera datxeke. Baina ze puntu Ez año. dio bat gustatzen zaidani. Ja. Dio bat, que es bastante trashy. Irudi hori ustete, desikusi. Desikusi. Alex Zakil Nui. Eta zuretako zera trash Euskal Herrian andoni. Trash Euskal Herri, jo, komplikatu da, igual, ben momentun guazemank. Bai. Ben momentun Puede ser. guazemank. Ba, izan daiteke, orain ez dagoelakorik, Ez. Ben momentun, guan ja... Joder, da traskultura. Bai, ala bai, la trilogía de Napardez, Josian Sileven, Ah, bai, takau korikura. Bai, hori guztiak korikura. zaku berean. Ere bai. Esan behar daukat, Josans Eleven dela euskera sortu duten izenbururik obrena. Bai, osea, ni da nire momentu hontan Euskal filma, osea, Euskal trilogiari gustukoena, pero con mucha diferencia. Ez dut ikusi, Superalde, Buah, superalde. vas a flipar, tío. Nik ikusi dut drogoi bola. Bai, ere oso trasea da, nik uste. Hori ere oso trasa. Bai. Hori bai mastzi, nik uste ikusi behar duela Euskaldun orok, benetan ez utzi entzutari Mikel Laboa. Eta, bueno, hori entzun behar, baina apur bat utzi eta ikusen aparrez. Bueno, baina Mikel Laboa ere da bastante trash jartzen denean nahi alo... Osea, que Nik ite txun leketio haine kontzertutan. Pues, es que lekeitioak dira una perla de coco, ¿sabes? Zoragarria. Bai, zoragarria, maravilloso. Nazte txut Mariano Rajoyren esaldiekin, eta horrela. Guapísimo. Alkatea eta... Orduan esan ezakegu kultura bakoitzak bere trasa baduela, ez da. Bai. Nik zango nuke hori, badagoela, ez dakit transnazionala sortu duana, Euskal Herritik sortu duana Twin Melody, netzako super trash da. Tio, ikusi zenuen erantzun zidatela a una histori. Benetan esan zizuten. Gainera ni nengoen alo, eligau! Ba, Nik izautu nintxun? Bueno, ez dakit. ja ez egin zinen klaseara haiekin edo... Ez, izautu nintxun, zera, bagoa zen. Ja. Eta, No, bueno... nizan zen, eski, jarri zuten gazteakoek histori bat zela, ba nik uste bastante penagarria egia esan, jarri zutela Euskal Herriko famosoak soltero daudena, eta zeuden Twin Melody, eta nik reposteatu nuen hori, tarien nuen, y si me cago en tu puta madre, ¿qué te parece? Eta urrengo historia izan zen, histori bat, por cierto, arroba Twin Melody, soltero nago, eta ni ere Opus Deiekoa naiz. Nahi baduzu geratu DM. Eta erantzun zidaten rollo, no somos del Opus Dei, infórmate antes de hablar, qué fácil es hacer de menos al resto de gente. Erderaz? Bai. Zoragarri. Eta ni naizela, tipo bat, que persigue sus sueños. Bai. Erantzun nien, a ver, si ni Opus Deiarekin arazorik ez, oza, daukat amatxi bat que es medio del Opus. Mentira. Si queréis podemos quedar para debatirlo. Responsabilidad afectiva. Hori da, bideo bat super ondo. Bai, baina no salió, no les guste, yo qué sé, es que ez aquí. Sartu horko zaberga katolikosolteros.comen. Ez dut ikusi, baina izan behar du impresionante. Impresionante izan behar du. Que biki batzukin sartu zea hor, The Shining, lo mínimo. Ja, bai. Ata dutela, ea zemuztuak Benidorm festean, Twin Melodia. Ez dakit. Jinetes el apocalipsis. Urrengon konbidatu behar txuzu. Bai. Opus Dei. Gu bidali nahi genuen Benjart Eurovisionera, tio. Baina geraztu ditzaigun, baina ja hasi zen, kantarekin. Ladies and gentlemen, señoras y señores, voy a representar a España, a mí también me jode. Eso estaba guapa. Zoragarria. Ondo hasten da, ondo hasten da. Oso ongi hasi zen, baina bueno, luego pues... Txikili 4 ere tras da? Oso. Vale. Bai, Galdera super. bat. Osea... Orduan, nik uste dut Euskal Herrian daukagula uste baina askoz tras gehiago.
Ez, eta gai honekin amaitzeko, baukazue azken esalditxo edo burutazio bat, laburpen bezala edo azkeneko deia adar bat egin nahi duzuena. Ba, eskatzei duz okurritzen orain. Sizu zuzea famatu na. Baina tontoa berdin, no? Ideia gabe gaitu. Bai, ideia gabe oso ondo. Bai. Bueno, hori ondo dago. Beti egongo dela kulturan alde itxusi zoragarri bat. Eta, bueno, ja gustatuko zaizu ez? Baina existitzen da, eta hori politxa da. Bizitzan dagoen bezala, sabes? Jo que sé. Nik uste ere oso divertigarria dela barre egitea absurdoana eta banalarena, eta dela beharrezkoa, besta serioa da. Eta... Ba, ezin duzu dena super serio hartu, ze... Arteak artoa imitatzen du. Bai. Hau izan da topetras. Y me la pela. Hori da. Digo, eta maizuzek egula apur bat ideia honekin ez, arnaz ezagun zaborra ere, bai. Total, baukagoztu bieta hemen. Bai, literal. Bueno, mila esker etortzeagatik placer hutsa izan da, zuek eukitza hemen, berriro konbidatuak nahi dizutunean, noski, eta zeate ikono batzuk. Ale, mila esker. Zu baita ikonika, Eskerrik prima. asko.